Larumata maiatzak 13, Portale Kultura Elkarteak antolatu du herriko sortzailean azoka, 6-etatik 8 izangoana, eta pixkat eguna borobiltzeko, arratsaldeko 7:00 aurrea Eire bikote zumaiarrak joko du baita ere, eta gero gauian 10:00 aurrea Elba DJa eukiko dugu. Abisua eman nahi deu, hegoaldi txarra dela eta Euskal Herria plazan izango zen azoka Arkupetan udaletxe azpin izangoa, Eiren kontzertuare bai, baina Elbak Portalen izaten segituko gu 10:00. Bueno, azokan parte hartuko ditugu sortzaile ezberdinak, zenda belarrakin ukenduak inda, albarkak o alpargatak, eta torri eta ikusi, eta hoxe, bakarrik animatzia, torri, udaberria ongietorria ematea, eta hantxe ikusiko gea.